Ni batxillerren egon bostetan, quinto batxiller olakon bat izan. Eta etorri ziren eskatzen, Ramon Arteta eta eskatzen jende udaberrin sartzeko eta ikasteko dantzak. Eta orduan apuntatu ginen, ez dakit, igual 6 lagun, eta ez dakit, ja utzi gendun, ni utzi nun, Burgosea joan nintzen ikastea, eta orduan utzi nuen. Bukatu arte udaberri, egon nintzenan udaberri. Bai, bukatu arte, oraindik ez da bukatu eskerrek. Gure taldea, claro. Nuke, Zoragarrik. Bai. Bai, astero bat zegoen, Euskal Festa, herriko festa, beti igandero zeukagun zerbait joateko, eta gutzat izan zen, ezke orduan ez zeuden emain bezala jende gazte kotxea daukatela alde batea, eta guk ez zeuden arekin ezautu ginen, Gipuzkoa guztie, eta bueno, hor bat zeukagun sala politxe bat, jarri ginen barra batzuk, eta nola esan, entrexas egiteko eta ozoiek, eta bueno, oso ondo. Gio tabernatik gio bat zegoen, alde baten argina, eta oso ondo ginen. Elkartuta ginen grupo oso politia zen. Alde oso nahi zen. Oso. Denok oso ondo ematen dugu, bai. Kuadrille batzuk, igual kaxarranka kaxa emateko, eta beti kontatzen ziren jendea, ez diela dantzatzen, baina pixoa eta putxu eta jende asko etortzen ziren, eta kuadrilla oso politia egin den, oso politia. Lehenko ez dakit horre WhatsAppen ikusi nun, hor Kristaleko plazan, ez dakit, Carlos III, Carlos VII zen, ez dakit nola zen plaza horrek. Eta horre ikusi nuen zuletino dantzatzen, eta ostra, ze ondo. Hobetzen zehoazte. Gure biloba nahi du orain hasi. Baina ja urte honetan ez da posible. Maiatxan apuntatuko diot. Bai, gustatuko zaio, oseak jarraitzeko, horize. Bai, netzat bai, ez dakit ni goatzen naiz. Hendaiako Euskal Festan, hiru urte joan ginen, da kriston desfile politia egiten ziren, da tokatzen zaigun, orduan hemen ikurrina, izango zen 75 olakon bat, eta tokatu zinen karrozak eta geho dantzarie, karroda eta txaranga, eta guk ikurrina batek eginda, karroza zan, ikurrina batek eginda, arrosakin, lorekin, dadan olerekin, eta hola etxan da, oso politia, nola ikusten zen, eta guk agurran dantzatzea, ze agurrak. Ilusiokin. Claro, hemen debekatuta zegoen, orduan izan zen, ikusteko ikurrina, talde bitartean ez zegoen politika otola, kanpon. Talden ez, Talden ez. Bueno, hor beti eitu dugu oargin alde hortan, muitzen diela gauza asko, hori bai. Eta batzuk igual ibiltzen ziren haiekin, batzuk bai. Baina talden guk ensaiatzen eta momentu hartan, eta ez egon. Baina guk zeratik joten apuntatu ginen udaberria, politika, euskera, euskaldun dantzak eta rekuperatu, zeratik. Denbo hartan ez zegoen. Gehiegi, hemen dantziarik eta egiten zienak bordo dantza, ziren danok de la División Azul. Gutxi hora era, hola, 6 lagun, 8 lagun, atertzen ziren zikio. Eta hasi ziren movimiento batek, bai dantzatzen, bai euskera akusten, movimendu zerbait. Hombre, ez zegoen debeinkatuta, gure denbotan, ez zegoen debeinkatuta, baina ez zegoen ohitura hitz egitea euskeraz. Danak
txikitoa junda, dana erderaz, eta erderaz. Eta batzuk, bakite lehenetik baita, euskeraz oso ondo, baina kale ateatzen danen erdera. Bena, hala izan zen, eta eskerrak jo muitu zala. Bueno, zuek arropa pixka gehiago, Orain daukazue pilo bat. Neskak han gona gorria eta gona berdea, jakito. Luego sardinera... Sardineras. Eta gona urdina eta jazta. Akabo. Eta hoi banaka baten zuen Eta orain behetxea. bezala, Lehenengo pisutan edifizioan. Eta handik, Las Beinas handikan honeago zeukan beste lokala. Esaten ziren, en la marrandegi esaten ziren leku baten. Eta are zeukan piztina, ureko piztina goien. Eta lehiotatik ateatzen ziren zausagar, sarrak, eta guk itzaldu argik sartzeko, eta makilekin, dantzako makilekin hartu, eta bertzein ematen ziren. Bai, pon egin zen ez dakiz desfilea, eta joan ginen 2 egunetarako, 2 egunetarako, 3 egunetako. Eta arek gu preparatu ginen hemen dantza, eta geha goi hartu arrazan, eta hango koroakin egin zuen abestie. Ze zaila? Ba ez, segitzeko, jende gaztea segitzeko, eta hau da berri 100 urte egiteko. Aber posible dan. Eta ni uste bide honekin oso ondo ematen zu eta posible izango da. Ba, seguro baietz.